27 urte kirolaren goi mailan egitea ez daba, ahuntzaren gauerdiko ez dula, platoan gurekin dugun protagonistak egin du. Iñaki Osa Goikoetxea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nola zaude? Oso pozik, ja nahiko pixuken duta eta gustora. 48 ordu eskas, pixka gehiago dira, igandean, zesta punta utzi zendula, nola sentitzen, esate duzu motxila pixkat arinduta, baina, egokitze prozesu baten sartuta, ez da? Nik uste motxila guztia lagadetela, bertan, frontoi barruan laganun, eta nik uste ja ohitu naizela presio hori ez eukitzia, egunerokotasun lan hori iteko ez, entrenamentuak, preparatu kantxan ondo egoteko, eta azkenengo 2 egun hauetan ez dut ezarrin, eskantzua berdet, eta igual aurrerantzien zozengo dut, baina momentuan honekin nahikoa. Esken atokia bikaina izan zen, agur esateko? Edudik gabe ez, gertikako frontoia topera ikustea, jendia goguakin ikusteko ere bai, herritarrak, lagun pila bat, eta agur esateko esken atoki onena. Lastima, ez da, azkenean ezin txapela jantzi, eta azken tantuan ere, hor txapa hori azaldu behar azkenengo momentuan hori ere, makina da, azkenean partida ez dakizu nolatakoan, ez? Nik uste nuen bestera bateko partida bat izango zala, gure dominio pixka gehiokin, eta ikusi zen aritz bat intratable zehola, beak bere jokua ondo intzun, ondo estudiatu segun guri, eta guri partidotik kanpo lagazigun. Ezin dugun oso larrituta ikusi, naiz eta galdu, agian oso barneatuta zenekala azkenean partidua, azken partidu izango zala, eta hori izan azkenean igual zure buruan igual durrundara gehien sortzen zuena. Eukin nuen, momentu itxo bat, nervio horiek edo kantxa aiatu baino lehenuo, baina behin kantxa barruan neola, banekin azkena zala, partidua jokatu behar nula, eta behin partidua bukatzen zanean, etzala ongo atzera pausoik, orduan disfrutatu nahi izan nun, ez nula aukeraik izan, baina nik usten dute ibilbide guztia eta gero, nahiz eta azken partidua galdu, nik uste maila hona eman detela urte guzti hauetan, eta guain gozatzera egindako guztia egin. Eta azken bide lagun bat ere izan duzu, nahi lekerika ondoan? Txapelketa ugari jokatu ditut berekin, nahiz eta azken txapelketa ez deun irabazi, bastante irabazi diteu, eta lagun batekin geratzen naiz. Lagun hori ez dakit, gurekin solasteko moduan dan, Unai, amentxe daukazu, Iñaki lehen goiko, zan frontoian noin Iñaki danontzako, hitzen bat, luzatu nahi zen ioke? Placer bat izen da la honetan urtietan zugaz jokatzi kantza barruen, domekako egune beti erangote barruen, zenitzako zugaz azkene partio jokatzi eta hemen Gerniken frontoi bete eta final baten, hemen beti gogoratuko eta eskerrik asko dena gitzik. Berdin, eskerrik asko. Eskerrik asko, testigantza horrengatik, bide lagun izan duzu, eta igual lekukoan norbait ematekotan, hortxe parean izan zen duen Aritz Erkiagari, ez da? Dudik, nik uste Aritz daola momentu honetan, diferentzia asko markatzen beste guztien gainetik, urtiak dijoa maila hona ematen, da nik usten dut testigutza eskuenetan geratzen dela, eta nik usten dut berak ondo eramango du lau. Berak ere oso unkituta hitz egin zuen. Erkiagaz aparte, nik uste azkar behintzat, zure ibilbidean highlightak edo, ez dakit unerik ederrenak edo, aipatzeko modua izango zenuke oso paroa izan da urte asko, han eta hemen, estatu batuetan esate baterako. Gauza asko ez, baina bai askotan hitz egiten dutela, Miamiko denboraldiak izan diana, bertako txapelketak, triple koronak, banakako txapelketa guztiek irabazitakoak, jende asko ez ditu ezagutzen, baina bai daudela pila bat, eta nik uste hori etxiek izan diala niretzako momenturik onkigarrienak. Publizitatean ere ikusi zaitugu, hori ere beste alor bat jorratzea da? Ez naiz oso ohikoa horrelako gauza egiten, baina bai eskaini zidaten nian, nik uste nuen pelotantzat ona zala, niretzate bai, eta nik uste dut jendeak asko disfrutatu zela. Seguro, disfrutatzeko moduan ere izango gara, izan ere, Zumaian, martxoaren 14an, dokumental bat, zure inguruko dokumental bat izango baita, eta gero ETB baten ere martxoaren 18an izango duzu edonoko ikusgai, nola sentitu zara guzti hori errepasatzen dokumentala egiteko? Azkenean ondo ez, oso gustora ibili naiz grabaketa guztietan, nik uste une politxasko daudela, partidetik kanpo, eta nik uste dut jende gustatuko zakola,
nik asko disfrutatu dut eta rekuerdo politxo bat egiko detela bizitza guztirako. Eskerrik asko Iñaki, eskerrik asko gure gonbidapena jasotzeagatik, espero dokumental asko gustatzea eta baita zeuei ere kirol tartearekin jarraitu aurretik dokumentalaren aurrerapen batekin uzten zaituztegu. Eskerrik asko Iñaki, onde izan. Eskerrik asko zuei. 27 urteko ibilbidearen ondoren badoa historiako handienen artean dagoen zesta puntako erregea.